Adieraztea, azte batetik irakurketa, bestaldetik, bueno, nahiko genuke zuek ere, mezuak ere nahiko genuke jaso, ez? Hori batetik, kolektibo bat egitea, hizkuntza desberdinetan. Baina euskal presoi horrez gain, Espainiako, Frantziako zein nazioarteko legediaren aurkakoa. Sakabanaketak presoen eskubideak ukatzen ditu. Intimidadeako eskubidea, familiarteko bizitza edukitzekoa, defentsa eskubidea. Ezin da legezkoa izan da, zilegi ez noski. Naizko omeni den mugi daitezen, politikan zenbait kargu. Saren asmoa dela giza eskubide guztien defentsa ikia, eta horretarako, bueno, lehenengo helburu moduan dispertsioak enbukaketia gura dugula. Dispertsioak enbukaketako bideo horri bat markatu da, eta bideo horri horren lehenengo pausua izango da jendeari esplikatzea zer den dispertsio. Horretarako sortu da dispertsioaren liburuzka, jende ezberdinak aporta dau bertan, eta esplikatzen dau dispertsioa zer den alde humanotik, alde soziologikotik eta alde juridikotik. Eta hori zabalketako gure izan du, ba, hemen irakurketa bat ikia plazan, irakurketa herrikoi bat, herriko jende ezberdinak parte hartu dau.